Ostantzian be jateko eta zesagar klase zetu dozuz? Bueno, urtebetek iziten ziren batzu. San Pedro Sagarrak, San Juan Sagarrak, Santiago Sagarrak, ze hoi Santiago Sagarrak, lehengoko Santiago Sagarrak, oin direz Reina de las Reinetas. Zaten dutzi, eta direz Santiago Sagarra nitzako, Gero Larrabeltzu Sagarrak, horre bilegiek, izite ziren bilegiek. Hareke, ondik arren gamonatan, argolan egoten zan, igual bota barik, Eta gozo egoten ziren, harreko. Beste batzuk egoten ziren, holan berdiak etin zinten, berdiak, holan txikitsuak, bai, gozoak izinte ziren arek, neguen nukiten dut zuen zer, iminten dozun igual bedarra zikuen ganean, eta tximortu telotu ziren, bai, gozoak itzite ziren, bai, ez dakizelan gitzen zen are Sagarrak. Txikiek iziten ziren, sandiek, holantxe.